barru, eta egia esan jente askotxo ez da urbildu Biasteriko frontoi honetara, eguraldiak ere eragina izango zuen, eta minutuak aurre gehiago ere urbilduko dela, ez? Oain di festak izango dietako isamarre, Baskal ondoan frontoia etortzeko, zenbait gaina bero honegin guztua, etxe zokotan, hemen baino, kanpo baino fresko ongo alako, eta oain di jende asko ez, egizan. Diru askorik ere ez da hor jokatuko, ez da bintzat itxuraik. Ez, jende gutxianen, hemen gustatzen zaie, herri xarrai gustatzen zaie jokatzea eta jokatzeu, baino gaur ez, hortakore giroa behar du, eta frontoian jende asko mugimendu izateko. Alaz izaten da, eta esan dakoa, ontxari dira probatzen, azken ariketak egiten, eta momentu batetik bestera emango zaio hasiera lehenengo partiduari. Programa osatuko duen bigarrena, lehen esan dako Kapellan Goin hirugarrena eta Olaizola bigarrena, Lasa hirugarrena izango da. Hor artekariak eta Biasteriko frontoia. Lau pelotari horiek, momentu batetik bestera hasteko prest. Ez da gaurkoa, gure azken emanaldi esango, bihar bueltatxea egingo Elizondo aldetik, eta handik ere, zuzenen izango gara beste partidu batzuk eskaintzeko. Baina gaurkoak, hasiera izango du momentu batetik bestera. Hor da, Tolosa hirugarrena, Jose Antolosa ondo ezagutzen duen pelotaria. Etxekoa duta, etxekoa izagutu behar dago. Hortze da. Aurreniko zakia, gorrik egin dute, Tolosa hirugarrenak hain zuzen ere, eta erantzuna Zerrorena izan da. Zerrok, eraman eta zazpigarren kuadrotik, hortxe da, Matut hirugarrena, Villar del Torreko pelotaria. Zerro, oaindik ere pizkat kostatuko zaie partiduan sartzea, lehenengo tantua besterik ez da. Atzera hori indarrez. Eta erreboteko zulotik eraman egin du. Eta hor, nahite... Ezkargantxoa bileko, ez du gozatua naia, baina Xafei hanketa juntzaio, aprobetxatu bare, eta Xafeik botela estarren sartu du, pelotoi. Ez aurra eta atzea iteko aukerik ez du izan. Oso pelota zaila emandu hor. Eta hor, anaia ezkargantxoa sartu, baina gozatu gabe. Da, Xafei hanketa ez aurrea eta ez atzea, eta ezin eraman. Min hartu du edo, ez? Behaz punta izango zen pelota eta horreatik. Bat eta huts. Tolosa eta Matute aurretik. Hor partiduko bigarren sakea. Zerrok eraman. Eta gora. Bi eta huts. Pelota, errezazen ba. Bai, pelota gona, baina ematea junda. Eta bai gozo emane. Bai. Baina goiko toldoa. Beak ere ez izan dio bere buruari. Hortxe da. Gora joan zaion pelota hori. Tolosaren sakia, hortxe da. Zerro, eskerrez. Haue, gora, goiko txapara. Oker hasia, Zerro. Bai. Eta beti izan duguna ez, oaindik partidua hasi berria daukagu, baina hiru tantuko aldea hartu eskero, gero aurretik doazenak eustearekin nahikoa izaten dute. Baina, ikusin behar da, oaindik partidua oso guztia da. Bai, hasi berria Eta dugu. oain Zerro galdu ditun bezala, gehozion Matute galtza hauzke. Zartako gara matetu egazteo, baina galdu errezitu zelaka. Bai, gora bera asko izaten dira, ez da, alako partiduetan. Beste bat. Laugarrena. Lau eta huts. Eta Zerro, erabate azerre bere berugarekin. Berak dara biloain pelota eskuetan.
Askotan ala, jarraian bi edo hiru galdu ezko mentalizazioa ere importante izaten da, ez? Konfiantza galtzen du, konfiantza beburukin eta gero gaina partidu telebistat da, zera etxetik ikusten, Nervioak eta... jende asko ikusten, da hori dira pentsatzen azteie eta jokatzea dukena baino... Guztiorik izateko estirik izaten da. Bai. Gero, goatuaz ditizio gainantzen Urugunen, Urugunen lanea jundao, etxen, ez? Etxetik kanpoa kalea eta atzo ze ibilitzen da, ze gaizki jokatuen da, etxea gaizki jogatuz gero, etxetik ateatzeko lotxa zen, behar. Bat eta lau, gutxienez, lehenengo tantua, egin dute Txafe eta Ferrok. Baina ondo jogautagon baita, lore politika diture, Bai. Bilitatik, Bai. Hortxe, Txaferen sakea, ia sakearekin buelta ematen dioten markada joari edo alde horri. Sakea luzea, Matute hirugarrenak bera. 2 eta 4, horra zuloraino, erreboteraino pelota hori, eta hori eramatea ere ez zen erreza, ez? Zaila ere ez, baina... Sage guizti dizatu zailtasune baino ezkerpa eta jota ondo atea da pelota hori, Pelota Txaferi itzuli dio, eta Zuazukoak egingo du sakea. 2 eta 4. Hor da, Matute. 6. kuadrotik Ferro. Bai, nahiko indu bai. Txetoro sakatzera. 8. Ferro. Iñaki Matute. Zabalian da Ferro. Eskerrez. Gori hartzera. Hormatik atera eta Matutek eraman. Bera. 5 eta 2. Ez da ez... Ez dakit zein nahi izan du. Zer egin nahi zuen hor? Dejada egin nahi izan duen atzeneko orduan, oso gaizki fogu pelotu. Hor ez du gozatu Matute, galdein indio. Baina beste gero ez batera, ez bestera, ez da ite... Oso gaizki fogu entzat pelotu. 5 eta 2. Berriro ere irutantuko diferentzia Tolosa eta Matuteren alde. Hor da, Ferro, errestoan. Behandu hilea, botea oso ona ez duen, baina behandu antzen Matute. Matutek ikuain lanak, 6. eraman du, erantzuna Ferrorena. Matute. David Ferro. Artzaikion, Txafet. Arrimatu atzeneko orduan. Ematea junda eta gora. Lehenengo bera, gero gora. Eta orain arte ez du bat ere asmatu, Ez, orain arte lau pelotaik suerte hondi pare. Anaia eta Matute zuzentxio jokatzen, baina ez egin beharrik ez du izan behak, Eta Xafe berri aukera oso gutxi izan du sartzeko, baina oain kontan bezala xe suerte ipare. Horre erabat arrimatu zaio atzeneko orduan. Eta goiko koltsoia pelota. Orain arte egindako tanturik ez du ikusi. Ez. Danak izan dira falloak, hortxe da, Tolosaren sakea. Ferrok eraman. Matute ikatzera. Eskerrez. Villar del Torrekoak. Ferro. Matute. Biak ere tanto dominatu nahian, ozean, baina orain arte gauza handirik egin gabe Matute seguru hau ibilia ez da. Seguru eta gozatzen gaina, Gozatzen ari da gaz nahiko, gozatzen ari da. Eta Ferrok berriz arazo batzuk izan ditu.
Oin pixka bat sartu ala Mateu, partidu oin zer zuzentxeo ematen ari dela. Matute. Zerro. Hor. Eta berriro ere Matute dintzat lanak. 8. Gora. Goiko txapara, bai. Bueno, 3 eta 6. Eta, lehen esan dakoa, orain arte, ez du egindako tantu bat ere ikusi. Eta pena da. Pena da, bizitasuna galtzen duelako partiduak. Bai, hoxe faltadu, bizitasun pixka eta atzelarik, orain arte Matute hobeto jogatzen, baina segurantzi handi pare. Eta aurrelari aukera handi duzko izan, baina. Txafek izan ditu bi edo, baina biak ere, kale. Hortxe da, Txaferen sakea, eta gora. 4 eta 6. Bederatzi minutu gutxi gara bera partidua hasi denetik, eta orain arte gauza handirik ez dugu ikusi Biasteriko frontoi honetan. Hor daukazue, Txafe, Aires Tolosa, Zerro katzera, lanak Matute dintzat. Oso pelota gaiztoa zan, eta Anaia libre, hoi barrun hoi, pelotoi. Bai. Anaia libre esan dio, baina larri zan, pelotoi. Esku larri sartu dio. Hortxe da, 5. Zerro eta Matute. Zerro eraman du. Orain Matutek jaso. Hor da prest. Villar del Torrekoak eramatiko. 8. kuadrotik. Tolosa sartu da hor eskergantxoz. Txafe hortxe arazorik gabe. Erantzuteko prest eta Erne. Arrimatu, ondo, pelota jaile amandu. Bai. Utzi dio eta honek kanpora bian du pelota hori. Ondo iritsi da, baina gerrik eta ez dio behar bezala sartu eta eskubia pelota horrek aldein dio. Pelota horta ondo iritsia, ondo utzi dio, eskatu eta ondo utzire. Iritsire bai, baina besoekin bakarrik, jo, eta zabalea, bildu beharren, zabalea aldein dio. Bueno, tantu biziagoa bintzat ikusi dugu. Hor, saiatu da bintzat Anaia Josean, eta atzean ere, oso zertxea ikusi dugu. Ez askoz gehiago, baina, bueno. Partidu bat ikusteko eta aurrelari jogatzeko eta partidu on bat ikusteko aurrena atzelaik segida pixka behar du. Hori da. Atzelaik jogatu behar du eta bi gazteok zartak beharrak emateitue baino, lau obo segidan ez ditue jotzen da hola partidu on bat ikustea, guain arte jogatu eta behintzatu zuzaile da. Eta hoize da, ikusleak eskartzen duena, ez? 83 pelotak da izan dira, horre pelotak. Saskitxoan sartuta. Oizkoa den bezala ze, eta hortxe. Pelota atzera. Bai, ederra. Eta eraman deseina. Bueno, orain artikusi dugun, igual tanto politxena. Bueno, Matute geharki gozatu du behintzat, nahi ekinu indautzi, eta jun hor da bikain gozatu, eta zartago egiten bikain izan dago. Hortxe da Tolosa 3. Sakea eraman Zerrok. Moztu eta Tolosaren kantua. Ondo moztuta bihintartea. Txafere belekutea ziu.
Eta gaina oso pelota txarra zan, Oso pelota gaiztoa, biltartea hor, arrima eta gaina jarrita oso ondo gainontan. Bederatzi eta lau. Orain arte, Tolosak eta Matutek izan duten alderik handiena. Hor da, amezketarra. Zerro justu ez komplikaziorik izan pelotori eramateko. Berriz ere, Arriesakoarentzat lanak. Seigarrenetik Matutek. Zerro. Tolosak aztera. Gora. Eta gora. Ez. Hala ematen zuen Hala ematen zuen baina, ez da gora egin izan. Oin bai, 9. Zerrok eskerrez. Tolosak atzera. Matutek. Bitein osatzen, Oin gaue, pelota bikain, Bederatzigarrenetik, Zerrok. Hortxe Tolosa sartu, Txaferen erantzuna. Txafe. Tolosa. Baina hortxe preseon Tolosa erantzuteko. Talas egin duanera, orain lanak Zerrorentzat. Zazpi 6. kuadrotik Matutek atzera. Pelota baztertua, baina eraman egin du Zerro. Matute dominatzen ari da, Bai. Da pelota garra jotzen ari da. Sartako derrapai. Zerro. Matute. Txafe laguntzera sartu da. Eta Zerrorentzat egin barrekoak orain. Ondo. Oso indarren, bizi. Lekuz kanpo harrapatu du. Eta luze gaina, belekuti atea du. Ez dago erabat gurutzature, baina zabaleko arrasto honin gurun, luze eta indarzu behintzat. Horixe behar genuen. 10 eta 4, eta pixkat horixe bizitasuna batez ere aurreko kuadroetan. Atzean pelotakada politak ikusten ari gara, batez ere Matuteren aldetik. Baina aurreko kuadroetan ezer gutxi ikusi dugu orain arte. 49 pelotakada izan ditu azken tantuak. Eta ordura ordin bat, partidua hasi denetik. 10 eta 4, 6 tantoko diferentzia, Tolosa eta Matuteren alde. Bada, amezketarra, horrengo sakea egiteko prest. Abia da 7. kuadroan hartu. Eta hortxe da, bere sakea. Eraman egin du Zerrok. Eta orain honetan Txafek. Matute. Zerro. Ematen du ez da indik, Zerro askotan berandu edo iristen dela, ez? Bai, atzeneko pausoi, beti izateuna ez da jartzen, pelota behar bezala aprobetxatuzkeo, gorpuz guztikin pelota jo behar du, eskukin jotza, baina... Naiz eta pelota errezak izan, ez? Oso errezak genio. Beti behan du, atzeneko pausoi beti gaizki ematen du.
Eta urrun ez du gozatzen, ez da jartzen pelotana. Batzutan moz, beste dutan gainea sartu, oin gainea sartu zaio. Ez da jartzen, ez du antzematen. Hortak gore berezkoa behar du. Baina bada ikasterik. Gauzu ikastai, baina oik berezkoa izan ezko, berez pelotari esatea. Lehen, oik askoz lehena ikastai. Jaio itxeze askotan horrekin, jaio. Bai, hori berezko izaten da, baina... Hori, da, bastu txoferri eta txofer baki, eta baina behin ez du ikasten. Bai, ala zeda, bai. Beste gauz batzutan, igual. Ba, 5 eta 10. Eta... Ez dait beroaren eragine izango den edo, baina nekiak ere eragine izango du ez da mendik aurrera. Bueno, denak, partio luzea jogatez gobenik, ez zati ditzen, ez zait ditzen partio luzea ingo benik, Hobeto aguantatzen dute eta... Ez zait ditzen partio luzea ingo benik. Martxa honetan ez. Hortxe da, Cerro, atzera. Matuke. Gora. Oso gorare. Gora. Ba, teiatu inguru horretara. Ba, 6 eta 10. Hogeita lau urteko eta hogeita bateko pelota eguradianen gazteak beraz. Anaia Sarrena, ez da? Bai, Anaia Sarrena. Bai, kuadro neon pelota beteran dutzi zait izango la. Nezezea gata baik zaharra, bai, Anaia baino. Azarra izatea kontu bat da eta veterano izatea beste bat. Bai, veterano, bai, pelotan... Ia behin urteatu bezko, ia veterano izate zaie. Hortxe da, Matute. Cerro. Artekariak ere piztuia pizkat, baina ez da moginta hondirik. Mila zeironi izan daiteke? Bai. Biru gorri atea da, hasierane. Matute hirugarrena. Cerro. Erriesarrak. Matute atzera. Bika eman, Bederatzigarren kuadrotik Zabalitik eraman du Cerrok. Gozo, baina, da gurutzatu eta pelota txarra. Eta... Bai joan. Cerro bezin eraman hindu, baina oso kanpo oso eskubia, bai frontisen da bai lurrene bai. 11 eta 6. Hor da. Pelokataka da izugarria. Eta bederatzigarren kuadrotik hor Mari erantzizaio pelota hori eta tantua. 11 eta 6. Tolosa. Eta tanto. Baina hobesak eraiztoa eramateko. 12 eta 6. Berriro ere, zeitanteko diferentzia. Ez da perdinketarik izan, eta bai hor daukazue Tolosak orain arte egindako asakeziru, airez bat, txapagaina mostua beste bat, eta galdua, erasoan galdutako pelota bakarra. Hori ere oso zaila zen, baina eraman egin du, eta aukerako pelota gutzi dio Tolosari. Hori da aukera behar bezala aprobetxatzea. Zake gaiztoa egin, eta gero
Ondo errematatu, hortxe. Gustora, Gozatu zein du hori, Bai, deja da, efektokin, zabalea. Aukera oso ona, baina ondo bukatu du. 13. Cerro. Eta ere, ikusgarria. Bueno, badirudi anaia pizkat piztu dela. Ba, ez da ondo aida, anaiare, aukera izan duenen, atzelarik... Ez dute hoize da, ez dutela aukera hundirik izan aurrean. Ez du aukera hundik izan, oso atzelarik segidan oso gutxi jo ditu, pelota asko galdu du, eta jotze duenen kendu itxegu berriz, kendu eta jo itxegu, egozin ipezela, baina ez du esan segidan eta aurrela aukera hundik, ez. Txafekei aukerik ez izan partidu guztien. Zakea egin ondo ari da. Ondo sagatzen. Cerro. Matute. Tolosa. Herritik, Cerro. Matute, hirugarrena. Ignacio Matute, Zabaletik. Matutek berak. Bote txarra, baina bildu, Cerro. Gainera etorri zaio gaine, Errebote garbi izango zen, pelota hau, bolea sartu da, Cerro, baina oso gaizki jo du. Gaintzen errebote garbi izango zen. Bolea sartzea. Bai, gaintzen errebote garbi izan. Oso garbi, zazpi arraston gainen sartu da, oain ikusiko dugu, nola gozatu duen. Frontiz bikaina aprobetxa dut eta beha gankan undauzken, Cerrok, zazpitiko arraston gainen, da pelota horre botea 8 kuadro nola induzun. Eta urun errebote garbi izango zen. Baina horietara sartzeko ere pixkat trebetasuna behar da, ezta? Ba, eta konfiantza. 15 eta 6. Tolosa. Café. Cerro. Berak zerra zuraingoan. Oscar Marretik eta beste pelotak da eder bat. Matutek eta oraingoan ondo eraman du. Ze pelota manduna. Café, ontxe. Ondo da. Eta kanpora. Pelota jetxin da. Triski bat, beha aurreak gaindunen. Eta ez zauken atzelari horri izango zen konfiantzan ikusten eta atzeak ajundala uste, paseatzea, pelotoi pasatzea. Hor bai, hor heldu, beha aurreak ajunda, pelota horren jetxin, eta hor atzea nahizun, atzea jodu, baina zabalea. Zazpi eta 15. Pelota aldaketa. Cerro eta Txafek. Antxai aprobatzen euren gustukoa aukeratzeko. Baina sortutako diferentzia handi iruditzen zait partidai buelta emateko. Hortxe zan Jose Mari Maguregi, futbol entrenatzailea, ikusleen artean, eta sekulako beruak. Hortxe, laster ordu erdi beteko da partida zinenetik. Sortzikanteko diferentzia hori gure honetan Gorri, Tolosa eta Matuteren alde. Bueno, aukeratu dute itxura batean euren guzteko pelota hori eta bitxartean badatuak hor begizan dituzuen hoiek. Tolosa eta Txaferen arteko datu. Matut eta Cerro, atzelarin artekoak, galdutakoak Pina, eta behartuta galdutakoak Babana. Hortxe da, Txafe. Matutek, eraman. Errez gainea, nola mandu, erreztasun ikera garrekin. Oaingon baizatako bikain eman zeake. Hori. Cerro.
hori eramatea zailagoa zen. Bai, behatzi kuadron, behatzi tardin, da erabat ezkerpa eta jantxita, arrimauta erabat. Ondo haria Matute eta 21 urte besterik ez ditu. Ez da probezioa maian urte pareat bai ditu, urte bete eta gehiago behintzat. Ondo, hori ondan, hau esake gaiztoa. Hortzera, Txafe, atzera, hau ere. Hori eraman Matutek, Txafek, Erra. Bueno, lehen Tolosak egin diona, hori Txafek egin du. Bederatzi eta 15, txikusiko dugu tantoa berriro. Hortxe da, Matutek eraman duen pelota hori. Oso gaiztoa pelota. Hor kantxardin jarri, ezkerrez da oso ezkerrantxoa darra, Bai, politxa manita, bai, Dotoria. Bederatzi eta 15. Bueno, 6 tantutan behatu da lehengo sortzeko diferentzia hori. Ea ba, zertxo baitik gehiago ematen duen partidu honek. Badoa, Txafe. Tolosa sartu. Ferro atzera, luze. Eta Bai, Matute egin du. oso ondo. Oso pelota txarra zan, eskue errebote kontra dula jodu pelota eta oso pelota zaila. Ferro, atzera. Hori ere eraman. Hori pelota gaiztoa. Ondo ari da, bai Matute. Ferro, atzera. Zaigarren kuadrotik, Matute. Ferro ezkerrez. Zabalean da Tolosa, atzera hori ere. Ondatera da Hormatik, ezker Hormatik. Eta berriz ere Ferroren lanak. Zai esango da hori amatea. Eta oso ondo, Matute bain, atzeneko tantotan. Pelota zailege eman ez da, aurren harrapa dutakon bikain gozatu duz. Bai, Aurretik argi gozatu, aurretik 3 kuadrotik, hor pelota gozatu da frontiz ondo hartu. Horti ondo itxeu pelotan, baina hemen atzeti, hemen kostatzen zaio, baina atzeneko tantotan pelota zailege ematen ari da. Bai. 16 eta 9. Eta berriz ere pixkat horrelariak ginduta geratu dira, ez dute aukera gehiagirik hor sartzeko. Txafek egin du azken tantoa, ezker gantxo bat egin, baina egia esan ez dute ez aukera gehiagirik. Tolosa. Ibai ederra. Sakeaz sartua boleaz, behatzelari launtzeati, zehozerri nini nahi, sake gaiztoa joan gaina. Eta nahi, bueltan ezker gantxoz, erabat ez du gurutzatu, baina indarren, oso bizi, entzat, indarren da horrezin bildu, Xafek. Hankak eta idean direnean zaila da ez pelotera bultatzea. Bueno, 17 eta 9. Tolosa. Kampoa gure? Ferrok. Bai. Kampora, bai. 18 eta 9. Txafere 2 aldiz hartu da bere atzelariai laguntzeko orsakian errestoan. Ferro egia esan, ez da ez bat ere ondo ahi. Egia esan Matutek ere partidu politia egin du, oso segurua batez ere, pelota zaiak eta eramanez. Eta hori ere kanpora. Launtzeatik, atzelari launtzeatik, sartu eta Txafe sotamano sartua eta kanpo aldein dio pelotorrek. Askotan aurrela epiltzen du ez, atzelaria ez da bat ere ondo, lagundu egin behar diot eta askotan ez da nik okerrako estan izaten. Ez da baina jakiten, konfiantza guztio sartzea ona da, pelota txarrak entzea atzelari di.
Baina partiu aurre ikoa, oain di behatzitat onda, zehon zerri nahi. Buelta emateko, pixkat konfiantza hartzeko. Hortantu atzu bitxego behintzat eta... Itxuratzeko, ez bada. Itxuratzeko markagailu eta... Ez dute ez, itxuratzerik izango. Hoi eta bederatzi, gauzak asko aldatzen espadila behintzat. 11 tantuko diferentzia, hasieratik ikusi du hoize Tolosa eta Matute gaurkoan behintzat gehiago zirela. Eta markagailuak azkenean hoize isladatzen du, ez? Nagusitasun hori. Hortxe da Tolosa. Berdinketa bat bera ere ez dugu izan partidu zoan zehar. Eta hortxe nabaritzen daba gorrien nagusitasun. Hortxe da Tolosa, berriz ere esker gantxoz. Oingoan Txafek erantzun egin dio. Eta Matutek atzera. Zerrok eraman. Tolosa erdi-erdiko pelotaka da. Matute. Zabaletik. Bilar del Torrekoak. Hortxe da Matute hirugarrena. Zerro eta Matute. Gozatzen, Matute. Ematen du hoize Zerro ere etxita dagoela. Eskerrez ere eraman. Txafek hor ez da itxo ondo atera zaion. Txokon utzi nahi zion. Hori ala ematen zuen. Eta alaxe utzi du, baina eskarpa eta zehatu jo. Ukutxu jo eta erdi atea. Da nahiak ez du behar bezala aprobetsatzen jakin. Beburu esaldu lako Txafek. Eta atzenen tantoa urdinen izan da. Matutek pelota erresa galdu. Ikusintzaio gaina, oso garbi utzi du Txafek hor konfiantza handi pare. Ikusteala, txokon utzi daula eta gainetik gaizki eta zaio. Eskerpa eta jota erdia pelota hori. 10 eta 20. Hor Tolosa pixkat, estarri eta bustitzen. Sekulako beroa daukago hemen. Eta beharko dute bai, ura eta indarrak pixkat hartzeko edo berreskuratzeko edo. Bueno, eskuetan da pelota hori Matut hirugarrenak eta Txaferi eman dio eta badoa Zuazukua. Otomano sartu da naia eta 11garrena bestentzat, Txafe eta Zerrorentzat. Bukazteko goguak duten, ez? Halako diferentziarekin, beti 20garren tantuan egon eskeo. Ez da momenturik aproposena igual pelota no jarraitzeko eta... Sake gaizto antzazi joan da. Hortxe. Horrege atzelari launtzeatik. Bai. Txafe. Tolosa. Zerro, orain atzera. Jatzigarnetik Matutek. Zabalera pelota gara hori, Matutek eraman. Gora. Lau segidon ez ditu jotzen Zerroketa. Gaur ez behintzat ez da beste batzuetan, baina gaur partiu kaskarra honetan egiten aia. Asko galtzen. 21 eta 11. Hauze, Tolosaren azken sakea. Txaloak Tolosarentzat eta bere bikotearentzat.
Eta hortxe da, Tolosa bera, gainera Junzaio baina eraman egin du Txafek. Eta zer zaplanak orain. Matutek hortxe txapa gainean utzi, ez da itxe naite izan den, baina 22garrena eurentzat izan da. Ez alde indako pelota, ez du gozatu Matutek, txapa gainea atea zaio, eta txapa gainea atea zaio, azkar gainea, bizi-bizi, eta Txafek eramatek ez du izan pelotoi. Ba horixe da, denengo partidu honek eman duena, 22 eta 11. Oraingo honetan Jaun eta Javi izan dira Tolosa eta Matute, Tolosa hirugarrena eta Matute hirugarrena, eta guk agur esango dugu, eta minutu gutxi barru hementxe izango gara berriro ere, Biasteriko frontoia honetan, Kapellan eta Goñi hirugarrenak, Olaitzola bigarrena eta Las hirugarrenaren kontra jokatuko duten partidua eskaintzeko. Hortxe, tartean gainera, Ladiz Galartzari buruzko erreportai txiki eta, nik guk uste dugu atsegin aukera ere izango duztuela, baina hori lehenengo iragarkiak izango dira jakina eta gero buruzko erreportai hori. Gero, Biateritik, bigarrena eskainiko dizuegu. Minutu gutxi barru beraz, hementxe izango gara. Gero arte, Jaun Andreak.